Egun da eskerrik asko etorri zareten guztioi. Gaurko honetan Euskal Herria bilduk adierazpena egin nahi du, gizarteratu nahi du, giza eskubideen nazioarteko eguna dela eta. Orain dela iruro eta bosturte onartu zen giza eskubideen aldarrikapen unibertsala eta testu garrantzitsu horrek bakea babesteko giza eskubideen aitortza egin zuen. Eta Euskal Herria Bilduk berretxi nahi du giza eskubide guztiak, herritar guztientzako, Euskal Herri osoan errespetatu behar direla, bake integrala eta bizikidetza demokratikoa lortzeko eta babesteko. Giza eskubideen eta askatasunen aitortza eta aldarria egiten dugu beraz, hori txertatuta daukagulako gure DNA politikoan, geure izatean berean. Ez da hau ordea, bizidugun errealitatea. Giza eskubide guztiak ez dira, ez errespetatuak, ez babestuak gure herrian orain goz. Ideiak kriminalizatzen dira eta eskubide honen urraketaren ondorioz amarnaka euskal herritar epaitzen ari dira momentu honetan eta epaiktuko dituzte aurrerantzean. Herri erakundeak legezkan uzten ari dira orain dik. Taunekin batera, presoen eta euren zenide eta lagunen oinarrizko eskubideak ere zapalduak dira betetzeke ditugun eskubiden zerrenda luzea eta mingarria da zoritzarrez. Gauzak onela, lehenengo ondorio bezala, eskubiden urraketa hauekin guztiekin amaitu egin behar dela azpimarratu nahi dugu Euskal Herria bildutik. Onartezina da, herri honetan gatazkaren behin betiko konponbiderako aukera paregabea bizi dugun honetan, eskubideen urraketekin jarraitzea Eta beraz, guztion lehentasuna izan behar du bere alakoan urraketa hoiekin amaitzea. Egiaren ezagupen hori lortzeko iragandako guztiarekiko begirada kritikoa egin behar da. Beti ere, prozesu eraikitzaile baten kokatuta eta urte hauetan ezagutu ditugun giza eskubideen bortxaketak eta gizartean izan diren ondorio guzti-guztiak kontuan hartuz. Oroimen historikoa berreskuratzeko helburuarekin. Prozesu guzti honetan, oroitmen historikoa osatzeko gertatutakoaren inguruan egia osoa, egia osoa atera beharko da. Eta horretan biktima guztien egia, justizia eta erreparazioa bermatu. Eta Euskal Herria bildutik uste dugu hori guztion artean egin behar dugula. Irakurketa kritiko bat, zeinean bakoitzak bere ardura maila onartu beharko duen. Gure posizioa garbia da eta humiltasunez beste indar politikoek ere norabide berean mugitu behar dutela uste dugu. Egiak, justiziak eta erreparazioak adiskidetze eta bizikidetzarako bidea markatzen digute. Oraindik itzalpean ematen diren giza eskubideen bortxaketen gainean argitasuna behar dugu. Eta hau esaten dugunean oso ondo dakigu ez dagoela egia bakarra eta ez dagoela gauzak ikusteko modu bakarra ere. Eta izki haundiekin idazten den egia hori, ez dala eraikitzen al, bortxaketen inguruan neurrira egindako irakurketekin, baizik eta zapalketa guztiak kontuan izanda, inolako salbuespenik gabe. Horregatik berriro ere urrengo neurriak bultzatzeko eta garatzeko beharra azpimarratu nahi dugu. Giza eskubideen bortxaketen biktima guztien aitortza eta erreparaziorako politikak, salbuespenik egingabe. egin gabe. Bigarrena, elkar bizitzarako estrategia propio baten definizioa, guztiok garaile izateko prozesu bat bideratzeko helburuarekin. Eta galtzailea, galtzaile bakarra egonda dila, giza eskubideen bortxaketa bera eta bere ondorioz sortzen den zatiketa soziala. Iru, Adiskidetzarako lanarekin hasteko ekimen eta ekintzak, zehatzak, garatzea. Prozesu honetan aldaketa politikoen izladak eguneroko bizitzan dauden jarreren gainean eragina izan behar du. Ta beraz, elkar bizitza demokratikoa bultzatzeko, gatazkaren arrazoiak gainditzeko eta bere ondorioa konpontzeko ekintzak eta estrategiak bideratzea beharrezkoa da. Ta azkenik, bortizkeria ezberdinek baldintzatu dituzten harremanak berbideratzeak jarreren aldaketa eskatzen du ere. Eta zentzu horretan, besteak entzuteko eta ulertzeko portaerak bultzatu behar dira gure ustez. Pertsonen arteko berdintasunaren printzipioa eta besteen ideien eta iritzien errespetua ipinita oinarri modura. Euskal Herria Bilduren konpromisoa bakearekiko eta giza eskubideekiko erabatekoa da. Eta sinisten dugu, konpromiso horretan oinarritu behar dala, Euskal Herriak behar duen gatazkaren konponbide integrala. Zeina demokraziaren eskutik soilik iritsiko den. Horren alde ari garaia da lanean eta horren alde jarraituko dugu etorkizunean ere. Konpromiso hori berresten dugu gaur giza eskubide nazioarteko egunean Euskal Herriaren bake naia irudikatzen duen gernika herri honetatik. Mila esker.